Zer da ba bizitza tragikomedia bat ezpada? Don Quixote ere aldi berean da tragedia eta komedia eta da novela modernoari hasiera eman zion liburua. Literatura unibertsaleko 10ekoan bai ala bai sartu beharrekoa. Gaur, beraz, lantza bat hartu, mando edo zaldi baten gainean eseri, eta Miguel de Cervantesek eginiko balentria kontatuko dizkizuegu. Mantxaldeko herriko eskor batean, bere izenik ez nuke gogoratu nahi, bizi zen denbora asko ez dela, kapare bat. Imanol, zuk badakizu Don Quixote idatzi zuenak Miguel de Cervantesek Lepantoko bataian ezkerreskoa zauritu eta ezin izan zuela inoiz gehiago erabili? Eta 1565. Urtean, Berberiako piratek harrapatu zutela eta 5 urte eman zituela Aljerren bahituta. 1580an erreskatatu zuten eta Espainiaren zerbitzura lan egin zuen Portugalen eta Argelian eta ondoren Madrilera itzuli zen. Han, antzerkigile gisa saiatu zen Shakespeare bezala garai beretsuan. Saiatu zen, baina ez zitzaion bat ere ondo atera eta etxi-etxean zer gabiltzaile moduan aritu zen. 1587an ustez diruak bidegabe erabiltzeagatik epaitu eta espetxeratu egin zuten. Eta handik atera eta berriro ere 1605an sartu zuten kartzelan antzeko arrazoiengatik. Bere bizitza ere bada nahikoa novela, ezta? Cervantesek eleberriaren generoa sortu zuen road movie formatuari hasiera eman zion eta Bibliaren ostean gehien itzuli den liburua idatzi zuen. Mantxako Don Quixote. Bi pertsonaia ere sortu zituen, Don Quixote eta Sancho Panza. Quixotek eta Sancho Panzak gizakion joera idealista eta errealistaren arteko harremanak adierazten dituzte. Azaldu dezagun zer gertatzen den eleberri honetan. Ene etxai maite maite hori, zuregatik nola geratu naizen. Lagundu nahi banin dedazu, zurean hauzu. Bestela, gogoak agintzen dizuna egin dezakezu. Nire bizia amaitzearekin, zure ankerkeria eta nire naia aseak izango baititut. Zurea eriotzan arte. Don Quixote eta Sancho Panza bere herritik mundura abiatzen dira, abenturak bilatzera, okurritzen zaizkien izen panpoxoenak hartuta. Rocinante zaldiarentzat, Dulcinea maitalearentzat, Don Quixote mantxakoa Alonso Quijano izeneko protagonistako itaduarentzat. Edo nora doazela ere, Don Quixotek ikusten du berak irakurritako liburuetan oinarritutako errealitate aluzinatu bat. Bere burua baino ez dagoena imperiala, loriazkoa, erromantikoa, mitologikoa. Baina ez da tonto bat, eh? Ez da tonto bat eta ero bat ere ez. Bere ikuspegia beti da gutxienez bikoitza. Guk ikusten duguna ikusten du, baina beste zerbait ere ikusten du. Bere egin nahi duen loria eta aintza posible bat. Sancho Panza da, Don Quixoteko txaua, etengabe salbatu nahi duena. Saiatzen delako Don Quixotek ikusten duenaren eta errealitatearen arteko tartea murrizten. Bien arteko laguntasunak ez dauka parekorik. Ja, gu bezala, ez da, itzi. Bueno, erabaki beharko dugu zein den Sancho eta zein den Panza. Argi dago, ez? Baina ba aldaki Don Quixotek berak ikusten duena ez dela errealitatea edo ez datozela bat. Zenbateraino da kontziente horretaz. Badirudi konturatzen dela desfaseaz eta konturatzen dela alde bat badagoela. Han ageri diren haiek ez dira gero erraldoiak, haize errotak baizik. Eta beso diruditenak errota hegalak dira. Haizeak bira bultzatan errotarriari eragiten diotenak. Tipo argal bat imaginatu zuen Cervantesek, fantasiarako joera duena, askotan bere baitara biltzen dena, tarteka diskurtsozalea eta jasangaitza. Bere bizitza eta besteena arriskuan jartzeko ohitura horrekin, baina sakonean, sakon-sakonean maitagarria. Ume baten bihotza ematea da Cervantesek Quixoteri egin zion oparirik handiena, baina ez hori bakarrik. Laguna ere eman zion, itxumutila, morroia. Nor joan daiteke, Quixote bezalako ganoragabeko horrekin munduan bira. Cervantesek oso erantzun ona aurkitu zuen horretarako ere, irakurtzen ez dakien ergel bat. Nork sinetsiko ditu bestela arlote baten moduan jantzita doan agure zoro baten promesa guztiak. Azken batean, ero hau prest dago mundutik abenturak bizitzen ibiltzeko, prest dago emakumeak salbatzeko eta haien alde bizitza emateko ere. Eta horretarako, bigun eduki behar du kaskezurra eta zabal bihotza. Eta modu horretan ematen dio irakurleari bi mundu ikusteko aukera, ideala eta erreala. Esperientzia sobrenaturalak eta mitikoak ematen dizkigu antzinako greziarretatik eratorritako literatura mitologikoan bezala gutxora bera.
baina benetako mundua nolakoa den ere deskribatzen digu. Esan gabe, esaten digu, literatura errealitatea ezkutatzeko erabiltzen dela, baina errealitatea errebelatzeko tresna ere izan daitekeela. Eta izan behar duela literaturak. Literaturak lagundu egiten digula eta lagundu egin behar digula munduan begiak zabalik ibiltzen. Ezan nion nik itzultzeko esaten, Don Kixote jauna. Berorrek eraso nahi zituen haiek ez direla gudarosteak, ahari taldeak baizik. Errealitate gogor eta zail baten kronika ere egiten da. Cervantesek Don Kixote erabiltzen du Espainiako erresuma kritikatzeko, Lepanton Espainiaren alde aritu ondoren gogor egin zuelako bere kontra. Pertsonak pertsonen moduan idaztera konbokatzen gaitu. Saldukeriak salatzera, dominatu nahi gaituzten indar oskurantistei men egin gabe idaztera. Nola egin ere esaten digu, letra idatziaren tentazio barrokoak ahaztu, egin esaldi lauak, adierazkorrak, kolorez biziak. Horrela lortu zuen hark, erdi arotik zetorren gaztelaniaren barrokismoa atzean ustea. Herri xeheak hitz egiten zuen modua errespetatu zuen eta bere proposamen iraultzaile horri esker, gaztelania Cervantesen hizkuntza moduan ezagutzen da gaur mundu osoan. Baina hala eta guzti ibilian zioa zen. Errege bidea zen eta bentaren bat aurkituko zuela uste zuen Santxok, Bizpairu legoaren buruan. Kixote argitaratu eta urtebetera ingelesera itzuli zen eta handik zabaldu zen mundu osora. Hala ere, Espainiako literaturak bigarren mailako obratzat zeukan. Komedia bat zen, azken batean, ez oso gauza serioa. Zaldunen liburuei egindako parodia bat besterik gabe. Cervantesek hitzaurrean bertan kontatzen digu ez sinisteko liburuetan datorren guztia, ez egiteko kasu autoreari. Liburuan irakurlea da, burujabe eta subirano. Idazle askoren liburu gogokoena da Don Kixote, baina beste inorena baino lehen, irakurleana izan zen, gurea. Hau ikusgela da literatura unibertsalari irekitako gela bat, mundua beste begi batzuekin idazteko, mundua beste letra batzuekin ikusteko.